Bueno. Ba, hau Ticket to Ride deitzen den joku bat da. Eta abertan helburua da bueno, bertan helburua da alik eta bueno, hau Ticket to Ride da eta joku honen helburua edo da alik eta trenbide gehien egitea eta ticket batzuk emango zaizkitzu partidaren hasieran horietatik bi aukeratu beharko dituzu, bi edo gehiago eta gero tren batzuk jasotzen joango zea eta tren horiekin egin beharko dituzu bete tiketak markatzen dituen ba, bi hirien arteko rekorridoak eta hori da oinarrian, oso joku erresa da bastante ba, mai joku familia horietako bat nire asko gustatzen zait eta ba, interneten ba, buka komunitaten neko handia edo, bueno, niri balio egiten komunitate bat eta ba, horri ibilio ginez ba, mapa ezberdinak dauzka modu ezberdinak dauzka jolasteko, zaizzer mapa ezberdinak dauzka, jolastu zakezu bakarka, jolastu zakezu ba, jende interneteko jendearekin, jolastu zakezu ondandoko zunarekin, eta bar eta bueno, mapak erosin berdia, hori da alde etxerna, mapak erosin berdia, baino nik baitut hainbat estatu batuak Europa gutxiago jolasten da Europa nahi esan gehien bat estatu batutan jolasten da bueno, niri errexen partidak topatzea estatu batutan egiten zait agian Países Nordikos deiturikoa eta Suitzan baitare, porque mapa bakoitzak dauka jokalari kopuru ezberdin bat eta Países Nordikos eta Suitzan bita iru jokalarirentzako dia partida eta Europan eta bereziki, osea ez ber, barkatu estatuatetan eta bereziki Europan lau behar dia bost Europan bostekin ere oso ondo, osea lauti gora eta orduan bueno, arbirekin ere jolasteteke baino pixka sosoa galditzen da baude baita ere Big Cities deituriko espansioak Big Citiesek egiten duna da traiektuak ez dian ez motzak ba, birekin ez da horren haundi gelditzen mapa da bueno nire asko gustatzen zait egia esan Big Cities lehen portara jolastuet horrein, la prueba egiten da hon inteligentzia artifizialaren kontra jolasten dut beste batzutan pertsonen osea, ez beste erabiltzenien kontra bueno eta hori ba, hau da, mapa eta tokatu zaizkit lau bide hauek egiteko berdina tokatu zait bueno, berdina ez, ia berdina ea, bi hauek hartuko ditut, fijo bale eta, ebi barkatu eta, hau Jesus bariazio txikien ez? Bariazio txikien bidaiak bueno ba laurak hartuko ditut pixkat eroa da porque lau bidai gehiagi da baino bueno, ez dut zertan gehiagi izan baina bai, hasieratik gehiagi baina bueno haizu eta hori
Ba, orain bereziki probak egiten nago, porque ez daukat batere konfiantzarik soinuarekin, porque ez dut entzuten. Nola ez dut entzuten, zen falta zait kable bat, eta nola ez dut kable aurkitzen, ez dut entzun. Eta ez dut ez entzuten, ba, pixka zaila da, ebaluatzea ea ondo dagoen edo ez. Orduan, gero jolastu ditutenean partida gehiago, osea, ja finkatu daukatenean konfigurazioa eta auzteri eta uff, gaizki, gaizki. Ba hori, jokatu ditutenean partida gehiago, pues, ja hasiko naiz jolasten beste pertsonen kontra. Arazo bat eukitzen dute, eta arazoa da oinarrian arazoa da oinarrian jendeari, osea, arbauka komunitatea, baino ez da ere ez milioika pertsonako, orduan batzutan itxin behar duzu desente partida batera. Eta gaina partidan zorte txerra bali mokazu. Puf, ez? Zagit, pixkat etxigarria da alde horretatik. Baina, bueno. Ez zu probatze kontua. Hemen gaizki dago asuntua. Osea, serio, gaizki dago asuntua. Ja. Hazen ez du, baino ez daukat bat ere konfiantzarik egia esan partidu honetan. Eta nahiko aldrebes ari zaite ateratzen. Eta ez dauka itxura bat ere honek. Mira, bueno. A ver, hemen nabari da inteligentzia artifizialaren kontra nabilela, porque oso evidentea ze bidean berreten, eta arduan. Inteligentzia artifizialez balin bazea, eta mala hostia un pertsona balin bazea, ba, egin dezakezuna da nire bidean sartu eta horrela saboteatu. Zen, klaro, nik rekorridoak egiten baitut, txartelen jartzen ditun puntuak lortuko ditut, baina ez baldin bat rekorridoa egiten, txartelean jartzen ditun puntuak galduko ditut. Ja? Ah, bukatu ditut, danak. Laura bukatu ditut. Aluzinantea. Bueno, ba, maizu, ematu. Egoain gehi hartuko ditut, pero bastante ondo, no? Espero nezak nireako, porque egoan nik ohitura batzuk dazkat. Vale. Ohitura batzu dazkat, eta bastante inflexiblea naiz ohitura horiekin. Eta bien, ez mugitan beharko. Eta ikusi eta hemen aukera bastante ona. Baina, behar dut
Uf. Bueno, erret, kasualitate oso handi bat. Edo, bueno, mira. Claro, kasualitate oso handi bat, edo komodinak. Ze komodinak hortako du. Vale, eta honekin egiten dut bastante trayecto interesantea. Eta plantea dezaket biletegi hartzea. Ojo. Vale. Bi hauek. Bi hauek. Ea. Vale, orduan, hemen, iru, vale, iru, tren beltz behar ditu. Edo, vale, osea, iru tren beltz. Ya estaba ahí todo, ¿vale? Perfecto. Bien, es oría bastante embala todo, ¿no? Está horrec. Arriesgo a dejar esta tener el plano porque necesita esta. Estaría a ver, ¿eh? Veré de un bravo. Bereziki erretelako urdin bat edo komodin bat. Bale, jazta. Baitut tren guztiak. Beharretena denbora. Eta sortea, porque, kao, ez dia komodinak, baino dia... neutroak dian ez. Kolore berdineko iru brazkan edo zeinek moztu nazak eta bete okat. Gaina eski iri berdinera egin da. Bete okat, ba, beldur hori ez. Nire bidea jango haute duten. Eta hemen puntuzko du jokoan. Ai ama, ai ama, ai ama, konfunditu inez. Eta arrisk ez dut lortuko, ojo, ojo. Ez dut lortuko konfunditu inaizelako eta ez dut ez nahi ziristen horrein da azken nengo txanda danez ez dut beteko adibili, adibili jartzen dituzen trenekin. Bueno, ja eskerrak, grabatzen bakarrik egin nintzen, porque lotxa handia pasako nuke. Lotxa handia pasako nuke. Ah, bueno. Ala ere, modu absurdo batean, ira zeinet. Ez ez du lertzen, porque puntu asko galditu. Ah, bueno. Ba hori izan da. Tiketu.